Irudiz eta logoz inguraturik bizi gara, etengabeko estimulo bisualez. Hortxe daude, baina batzutan ikusi ere ez ditugu egiten. Ea gai garen euskararekin lotura dutenak identifikatzeko. Galdera da, 6 logo hauetatik zeintzu dute lotura zuzena euskararekin edo euskararen sustapenarekin. Laua, bosta eta seia. Bueno, seia da euskola. Bueno, Lau. Laua, bosta, eta seia bai. Bosei, Bosei, bi bi eta bata. eta bata. Hiru, lau eta bost. Laugarrena, ez? Lau, Aho bizi. Bosgarrena ere bai. Hiru, hirua, lau, lau. Hirua ezaguna egiten zaizu? ez. Ez. Zeintzuk ez? Seigarrena. Bata ez, bida euskal selekzioa, eta bat bideik ez. Eta laua? Laua ez da zauna eta euskararekin ere ez du loturarik aurkitzen. Bita sei euskal herriakin baita, baina euskara egin beha. Pesketia. Bigarrenan ikuste dela kirola edo Bai, euskal holako, selekzioa bai, ez dakit holako, olako bai. bat. Bata ezagutzen duzu? Ez. Logoa. Ez dakiten kutxa o Ez dakit. Euskal Herriko Unibertsitatea o ez dakit oso ondo. Bata euskarari bai ekimena. Bia Euskal Futbol Federazioa. Hirua zerekin lotzen dezute edo... Ez dakitena eka, ez dakit zer den. Ez. Aika ez. Hirugarrena da euskal herrian euskaraz. Laua zerekin lotzen dezute edo zeren logoa da. Hau bizi, euskaraldia. Bai? Badakizu bostak izena edo, logoaren izena edo... Betiko logadori ez, etuekoa. Bosgarren zenbakia da euskararen txantxangorria, orduan lotura zuzena daka. Hau, guazenengatik eta hola. Bare. Eta seia? Aratik egiteko ez da. Eta hauka kilometroak. Ez ere. Ui. Kauda Euskolabel. Lehenengoan asmatu duzu. Hoi dia. Hori da. Premio, zen da. Premio. Bai, asmatu dugu.